hau, lagait zaltu nekin, ekaixen darrekoa, banku publikoei buruz itzen zuen. Larraitz, banku publiko bat sortzeko zein da araudia, zein araudia? Berez, banku publikoak eratzeko dago 1985 urteko errege dekretu bat, eta errege dekretu hori aplikatzen zaio banku egitasmo hori, alegia. Jabetza motak ez dio zergaineratzen banku baten izaera juridiko formalari. Izaera juridikoa, kasu guztietan, berdin-berdina da. Ezberdintasun bakarra izan daiteke, kasu batean, kapital sozialaren jabetza publikoa dela eta beste batean pribatua. Baina ezaugarri horrek ez dakar berez, berezketa juridikoek. Zeintzuk dira banku publikoa sortzeko baldintzak? Bueno, esan genezake, banku publiko bat sortzeko, baditugula batetik baldintza ekonomiko finantzioak, baldintza formalak, baldintza pertsonalak, eta kolaboratzezkoak. Piskat labur bilduz, esan genezake, baldintza ekonomikoak zeintzuk diren, gutxieneko kapital soziala, amazortzi milioi eurokoa izan behar da. Eta Espainiako Bankuan kalifikazio hori lortzeko eskaera luzatzen den momentuan, Espainiako Bankuan bertan, egin behar da gordailu bat, izan daitekena eskubirutan edo zer publikoan, kapital sozial horren eguneko hogeiaren baliokide izango dena. Baldintza formalei dagokionez, importanteena da erakundeak sozietate anonimo baten izaera juridikoa izan behar dela. Eta estatutuetan jasota egon behar dela, baita ere, erakunde horren objektu soziala egon behar dela mugatuta kredit ohiko, kreditu entitatearen jardunean. Beste baldintza, beste baldintzen ikuspegitik, gero hor dago adibidez kontu bat, zeinetan bankuaren jarduna zuzen-zuzenean lotu egiten den pertsona batzuen ezaugarri konkretu edo jakin batzuekin, adibidez. Esaten da, bankuaren administrazio kontseiluko kidek, edo kidien ohore eta zintzotasuna, publikoki aitortu egitea, eta horrez gainera kide horien eskarmentu eta ezagutza baita ere ezaguna. Eta, bueno, azkenik, antolakuntza asko baldintzei behira, erakunde, erriko erakundearen kudeaketa orokorra zurruna eta zurra bermatu badin, beharrezkoa da baita ere antolaketa egitura bai administratiboki eta bai ikuspegi kontabletik egokia izatea, eta baita ere barne ikuskaritzak albidetzeko jardunbide egokia izatea. Errepide horri ezberdinak egongo dira, ezta? Zorrekan, bankuaren zorrekan. Bai, noski, aurreko batean aipatu genituen adibidez Kataluniako eta Andaluziako ekimenak, eta kasu horietan errepide horria nabarmen desberdina da. Egia da, bankuaren fitxa, bai, banku publikoaren fitxa bankarioa lortze aldera, bi kasuetan tramitazio bera jarretu beharko dela, ez da? Baina tramitazio hori izan du, bainoitzeko prozedura politiko eta instituzionalak sortu nahiten erakundearen izaeraren eta helburuaren arabenako bat. Eskerrik asko.